Kaixo, ongi etorria. Esaten bat digute zatiketa hau egiteko behar bada pentsatu ezakezu egite daitekela irantara, ezta? Jartzen dugu isa berriru, bigarren mailakoa ez dago, beraz 0, lehenengo mailakoa ez dago, 0, eta gai askea duena isa berriru da. Eta egin beharko nuke horrela, ezta? Isa gehikin zatitu. Hau da egiteko bat. Baina ez dakit konturatu zeran zatitzailea, hemen zatiketan, jartzen badu horrela, zati, isa gehi, isa lehenengo mailakoa dela eta ez duela koefizienterik. Orduan nola den isa gehi zenbaki bat, edo aldagai bat kasu honetan, zer egin dezakegu Ruffiniren erregla aplikatu. Orduan erresago izango zaigu egitea zatiketa hau. Jarriko dugu orduan, hirugarren mailako koefizientea, 1. Bigarren mailakoa, 0. Lehenengo mailakoa, ere ez. Gai askiak dagoena, i berriru. Eta zatitu behar dugu, honen aurkakoarekin. Orduan, iren aurkakoa da, minusi. Hasi gaitezke egiten. Jaisten dugu 1. 1 bider minusi, minusi. Jaisten dugu minusi. 0 delako bestea. Minusi bider minusi, plus i berri. 0 gehi i berri, i berri. Minusi bider i berri, minusi ber iru. Minus bider plus, minus, berriru. Eta berdinak dira, eta zeino desberdinakoak, orduan 0. Ondara 0 da. Zein da emaitza orduan? Askea, lehenengo maila, bigarren maila. Isa berri, ken, isa i, gehi, i berri. Hoi jarriko genuke? Zatiketa egiten badezu, atabazezu ondara 0, eta hemen, zatiduran polinomio hau. Eta ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur?